Todos los productores en general, para nosotros es súper importante estar en las ferias. Las ferias visibilizan un poco lo que hacemos. Es una manera de evitar los intermediarios que muchas veces pues sabemos qué es lo que nos ahoga, ¿no? Porque si no, no tendríamos un precio para poder competir con el resto de profesionales del sector. Nos permite llegar directamente al consumidor y pues al final eso se agradece por parte de nosotros que elaboramos el queso y del consumidor, porque es la cercanía. Azoka honek, azkenean, bueno, Mungibultako ingirue, beti izen da, bueno, apur bet, baserri ingirutik, garrantzi eduki duena. Eta, bueno, azkenean, aukera bat bere bai, jenteak, euren produktua saldu eta, euren produktua erakutsi. Eta, bueno, erosleagaz kontaktu zuzena aukiteko, ez da. Eta hortik aldetik, bueno, zelan, Mungi bere herria, bueno, nahiko handi dalez, jentean, nahiko jente bat txan da azokara. Eta, bueno, azkenean, Mungialdeko eta Bizkaiko ekoizleentzat, aukera on bat da. Ni azokatara beti joaten naz, neu naz baserrikoa eta gustu egiten jate etxeko produktuak ikustie. Askotan etortzen naiz, gainera ni herrian da, gainera hau entorno hau asko gustatzen zait. Baserriko produktuak, azkenean hobeagoak dira. Eurek egiten dute euren sakrifizioz eta hori polita izaten da. Nosotros preparamos las ferias con mucho mimo. Hombre, a fuerza de tiempo hemos ido mejorando mucho. Ya ves que tengo pues mis balditas, mis fotos por detrás para que la gente pueda reconocer que los animales están criados en libertad. En Munguía tenemos bastante clientela, solemos venir 2 veces al año, por San Antonchus y por San Pedro, y la verdad que tenemos buenas ventas, no nos podemos quejar. Jentea, bueno, etorri egiten da, oin, bueno, nik uste dut azokak ere, bueno, apur bet eboluzio bat oki durela, ezta? Orduan, bueno, igual lehen produktu batzuk, urtera oki dure azokan bidez, oin azoka apur bet, jai giroari bere apur bet, gehiago lotxean, hasi de, eta hortik aldetik, bueno, igual, lehen hortuari edo gehiago usatzen zena, bueno, oin igual irtera gitxitxu daudeko azokan, baina, bueno, torrenak azkenean edo aldean edo eskuetan beti da zeu zer badaro, esango dut, edo hori, edo dastatu, edo erosi. Hola, soy Lorea Momeñe y mi empresa, mi pequeña empresa es Urigoitiko Txorizoak. Soy Zuriñe Suárez, elaboramos queso de cabra artesano en Igorre. Produktu onak erosin bidire. Ze, además etxekoak dire, baserrikoak eta horrek hartu bidire.